Markatu. Kaixo. Zar zaitez. Ta xeri hemen gurekin, mesedez. Ongi etorri. Tira, aurkeztu zazu zure burua, lagun. Hola, John naiz. Laza, John. Deno dakigu zergatik etorri zaren. Gu denok ere arazo beragatik gaude hemen. Ezke palo amatei, da zien frio. Ba ezke eskatu. Zailin egin duzu, eman duzu, lehen pausoa. Ja, razono te falta, no? Zineste zine ematen badu ere. Ni neu, zure goera berean nengoen. Ba jodas, orain delasko? Denporak ez du importa. Egun ez egun egiten da bidea. Ganas no me faltan, no es aziko gara. Esan zazu nirekin batera. Jo naiz eta erderakadak botatzen ditut. Jo naiz eta erderakadak botatzen ditut. Jon gara eta erderakadak botatzen ditugu. Ja, guai nao, eh? Eta rekaida peligrorik ez dago? Lasa, Jon. Begira, Maritxuren kasua adibidez. Maritxu, mesedez. Ba, ni gaztetan hasi nintzen, ligatzeko txorakeriekin. Zure permisoarekin, danon permisoarekin, por hacerme la mayor. Tio bueno dala, macizorro dala. Ta, konturatu orduko, amez gaizto bilingue baten sartuta nengoen. Lasai, Maritxu, denok entzun dugu jasan duzun infernua. Baina lagunok, Maritxu, altxa egin zen. No se, eh? Eta toalla botatzen badut? Bakazu horietan mingaineko akupuntura edo ahosa paiko elektrosokak erabili hoi ditugu. Gena no, kasuan adibidez. Señado, nahi, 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 nahi,